enpresa munduan ere arlo guztietan bezala ikusten genituen desberdintasun asko pillo, ez? Kasi nahi gabe sortu genuen taldetxo bat oso konprometituak izan gara. Enpresari eta enpresa sortzaile munduan bai igotzen ari gara, hor bai, eta kasi erdia gara. Zuzendaritzan ez. Zuzendaritzan asko nabaritzen da oraindik, esan nahi dut lehen hasi ginenean, baina oso gutxi zeuden hango urte horietako datuak ez dauzkagu, baina igual izaten zen uneneko bia edo horrela izango zen. Orain 30ean gabiltza, adibidez, ikusten dut hori Nafarroako datua da. Gero beste desberdintasunak ere badira. Osea, normalez izaten dira edo ikusteko postuetan, Zuzendaritza orokorrean adibidez, baina gero ez daude. Gero ja pasatzen gara teknikarietara. Hori da, bigarren solairuan ez dira izaten ema. Esaten dute, bai, derrigorrez jarri ditugu, haizu, balio dute. Seguro balio izango dutela hori egoteko. Baina batzuk izanen dituzte lorontziak ere, bai, ez? Osea, bat ere... Izan deke, baina eske lorontziak ere dira gizonak. Handauden gizona ze, de montre. Administrazio kontseiluetan zepesatzen duzu, igual azkarrenak daudela, kepa. Baina orain emakume sortzaile gehiago daude. Sortzen nahi dira, enpresa mota desberdinak dira. Enpresak zerbitzuetan normalean dira, enpresa txikiagoak, langile gutxiagokin, inbertsio gutxigo behar duten enpresak dira. Ze, pasatzen da, oraindik ez ditugu gainditu, dauzkagun oztopo guztiak. Edo emakumeen oztopo kultural horiek dauzkagunak, ez? Nik ez dut aukerarik izango, karo, aur bat izaten badut, zer egingo dut, orduan enpresa txikiagoa, ez dakit zer, horrela gabiltza beti, ez? Emakumeok sortzen ditugun enpresa batez ere zerbitzuen sektorean dira. Orain arte. Lehenengo eta bigarren sektoreak gizonezkoak izan dira. Eta orduan, horrela jarraitzen dute, ez nahi dut hori aldatzea oso zaila da. Lehenengo sektorean pizkanaka ari dira emakumeak sartzen gehiago, ez? Enpresan eta zuzendaritzan, enpresa munduan desberdin konportatzen garela. Hori, ikusten dugu denak eta badakigu edo lanean, ez? Lanean ere desberdina gara. Gaizki egiten dugula eta beraiek ondo, baizik eta desberdin, ez? Eta hori behar da lanean, behar da etxean, behar da kalean, eta gainera nik uste dut gehiago nabaritu behar dela. Ez dakit, igual, erabaki bat hartzea edo... Zaten dugu, ahi ez, gizonezkoen moduan egingo dut, ez? Ez? Jarriko naiz horrela, energika eta sarratuko naiz eta ez dakit zaten... Ez! Osea, bakoitzak bere moduan egin behar ditu gauzak, ez? Gizonekoak esaten dute, enbidiosoa garela, konfliktiboa garaak, eta ez dakit zer, ez da egia. Aitzakiak dira, beraik abiltzen dituzten aitzakiak dira, ez? Langilei buruz hain nintzen ez bakarrik goi mailako zuzendaritzai, ez? Edo enpresari, oza, bi estilo desberdinak izatea, hori, bai, desberdina, baina interesantea ere, interesgarria eta beharrezkoa.